Etorkinek atzerritartasun arloko aholkularitza juridikoa jaso ahal izango dute. Eredu berri honen ezaugarri nagusietako bat behar duten etorkinei elkargoetako abokatuen laguntza ematea izango da. Zerbitzu hau eskuratzeko doako telefono zenbaki bat martxan jarri da, interesdunen esku non gainera aldi bereko itzulpen zerbitzua ere izango duten. Etorkinei arreta juridikoa ematea atzerritartasun legeari buruz. Hain zuzen ere, egoera irregular batean jaisteko arriskuan dauden etorkinei. Egoera regularra izatea guztiz garrantzizkoa da. Zergatik, egoera irregular batean dagoena arriskuan dago esplotazioan jartzeko, jaisteko edo esplotatua izateko, eta bestetik gizarterako oso importantea da, ezinbestekoa esango nuke, jendea egoera regular batean izatea, beraien ekarpena jaso ahal izateko. Orain arte, zerbitzu honek 450 kontsultari baino gehiagori erantzun die, horietatik 100 inguru bideratu dira zegozkien elkargoetara.